azaren 19 domeka, gau nahiko freskoa, hotza indeu, eta oin asko sepelau, atzoko antzera edo. Eta bueno, ia apurka-apurke argi dago berantza doala, eta ikusten da, kolore be nahiko ezberdin edala. Iru asko ziuno badiez, gehi jau garatzen diez, baina bueno, zeu zer badu. Ez da oso handize, baina bueno, amintxau. Beste txitxu bet. Askoz gitxeo da, ez da ikusten aurreko egunetakoa, normala, apurka-apurke berengo dugu eta ja banaka baino ez egongo ziurrenik. Hau da nahiko politxe, baina oso gitxe da. Ikusten da, ja, akabu dela. Bueno, eta hau da gorkoa, eta ingoz azkeneko, zera, ikusiko dugun azkeneko emaitza. Ikusten, zera, emaitza orokorretara bagoaz, ikusten dugu 2008an, ia 18 kilo eta erdi pasau izan zela, urrizen izan zen, temporada, 21 10 kilo baino ez, eta apurba eta harintxo izan zen, hasi zen, eta maitu, 22 ostera, oso urte txarra, 9 kilo, urrian egon zen apurba, eta gero abenduan beste zera bat egon zen, ez? Berreziko aldi, bait. Eta ingoan bintzat, bueno, ez da urterik onena, baina txarra bez, hori bai oso berandu ikusten da, azaren 4 eta 19 artien. Baliteke, iezko moduen geroara beste zera bat, perreteko etzaldi bat egotie, ikusiko dugu. Bitartien, ondo izan eta hurrengo batera arte.